Aste honetan, asteazkenean, CO2 isuriak murrizteko nazioarteko guna izan dugu, eta horrekin lotuta badaukagu albiste bat. Izan ere, Enber erakundeak iaz 2025ean Europan elektrizitatea zenbat sortu zen eta nondik zer jatorritatik jakitera eman du. Eta hor ikusi dugu, haizetik eta eguzkitik eratorritako elektrizitateak gainditu egin duela lehenengo aldiz, erregai fosiletatik etorritakoa. Horri gehitze baldin badiogu hidroelektrikoa, iaia parean gelditzen dira jatorri berriztagarrietatik sortutako elektrizitatea eta erregai fosiletatik datorrena. Oraindik ere CO2 isuriak jarraitzen dute gora egiten, baina behintzat elektrifikazioan pauso nabarmenak ematen ari direla erakutsi du ikerketa honek. Beste ikerketa bat, inolako zerikusirik ez daukana, prototaxites fosilekin egindakoa da. Prototaxites fosil hauek duela 400 milioi urtekoak dira eta topatu zituztenean zalantza zeukaten zer ote ziren. Enbor itxura daukate, nahiko zabala, metro bat zabal ere izan dezakete eta 8 metroko altuera har dezakete. Baina ez zeukaten zuhaitzek eta gaur egungo landareek daukaten itxurarik. Horregatik pentsatu zuten agian onddoak zirela. Baina orain, prototaxites fosil batzuekin egindako ikerketan Eskozian, hain zuzen ere, eta garai hartako onddoen fosilekin alderatuta, esan dute argi eta garbi, ez direla onddoak. Eta izan behar dutela gaur egun desagertuta dagoen organismo motaren bat. Beraz, misterioa argitu dute, baina erdizka oraindik ere ez bai dakigu, ez nolakoak ziren, ez zenbat denboran bizi izan ziren eta nola desagertu ziren ere. Eta bukatzeko albiste benetan on bat. Eta da, xaguetan, hori garbi utzi behar da, xaguetan besterik ez dute egin oraingoz, baina lortu dute pankreako minbizia guztiz sendatzea. Horretarako, 3 farmakoren kombinazioa probatu dute KRAS genearen aurka. Gene hori lehendik ere gako zen, baina erresistentzia garatzen ziren horren kontra erabiltzen ziren botikekiko. Eta horrela, kombinazio hau erabilita, hori gainditzea lortu dute eta guztiz sendatzea. Hau guztia, zientzia.eus atarian.